Oin dela 3 urte, Nahi duzu argazkitxo bat? Apur bat berago. Bai. Nahiera. Jarri. Ez zarete sartzen, Hori, pelotoia, ahora, venga. Egon! Egon, Bai. Horein bai. Egon, beste bat, ja azkena. Koldo, jo! Ointzatera dugu argazkia, jarri hor? Bai, behitu ze politan. Jarri hor? Behitu zelako leku polita. Baina elkartu behar zarete gehiago, Elkartu. Oso ondo. Dozu bezalako baiara pulita? Bai. Azalpena da, berdea. Bueno. Apurka, Yuhu!
polita, ez? Gehiagi gauza unerako, ez? Bai? Bai, pisu gutxiago du, eta mugitzen da. Va a hacer el baile del zapito. Derrapea. Orain da tobogana. Zelan, ondo? Apa, Juan? Ondo? Bai. Gaur ez? Gero, igerilekuetan? Zelan? Berago. Ura nahi dozu, Patxi? Hartu neurea? Listo. Ibonekin bezala, ez? Ibonekin bezala. Era kontrolatzen duzun bitartan eta peroz. Agurtu ama eta aita eta familia osoa. Tokatu zizu. Laster igual en laster gongo. Harrapatu dugu, Baina. Argi gorria dago? Hori ez da Hori telebistan bezala, argi gorria dago bitartean, kontuz. Hori ez da egiten, tío. A ber, etorri, Gari? Gari, etorri. Baikari buruzko lagoz Etorri. esan nahi ditut, eta